Kaixo gaztaguneko lagunak, ongi etorria berriro kanalera. Txirrendularitza, mendibiltaritza edo traila pasioa dituzu, bideo zuretzako da. Gaur, kumutez hitz egingo dugu. Ibilbideak antolatu eta hauek jarraitu ahal izateko aplikazio honenetako bat. Bideo tutoretza honetan, bere planifikatzaile erabiliz, ibilbide perfektu bat nola sortu ikusiko dugu. Kasu honetan ordenagailu bidez, bista ez nekatzearren, baina bat ez baduzku, smartphone bidez modu berean sortu dezakezu. Ondoren, gida zaitzan ibilbidea telefonora nola pasa ikusiko dugu. Prest? Goazen astera. Lehenengo kontua behar dugu. Webgune ofizialean sartuko gara, kumut.esan eta erregistratun klikatuko dugu. Zure helbide elektronikoa erabili dezakezu, edo zure Google, Apple edo Facebook kontua estekatu. Doakoa da. Ordenagailuan kumutek zuzenean zure nabigatzailean funtzionatzen du, ezer instalatu beharri gabe. Aplikazio instalagarria mugikorrerako utziko dugu. Behin barnean, goian eskuinaldean dagoen berria botoia sakatuko dugu eta ibilbide berria planifikatu aukeratuko dugu. Lehen urratsa, ibilbidean non hasi eta amaituko dugun adieraztea da. Bi modu oso erraz ditugu hori egiteko. Bat, zuzenean mapan. Pantailako mapan irtera puntuaren gainean klikatuz eta hemen hasi botoia sakatuz. Kumutek puntu hori hasiera bezala gordeko du. Ondoren, helmuga topatuko du. Berriro klik eginez, helmugatz eta aukeratu sakatu. 2. Izenez bilatuz. Ezkerraldean panetxuri bat dugu. Bertan idatzi dezakezu zuzenean. Lekuaren izena, herria edo helbide zehatz bat irtera eta helmuga bezala eransteko. Google Mapsen nola helduren antzera. Ez da ohiko amarra zuzen batean joan nahi izatea, ezta? Askotan pasa nahi duzu behatoki edo baso eder horretatik. Horretarako pasarako puntua daude. Modu ezberdinetan erantsi daitezke. Bat, mapan. Igaro nahi dugun tokian klikatu eta ibilbidea erantsi aukeratzea nahikoa da. Planifikatzailea bertatik igaro dadin ibilbidea automatikoki aldatuko du. 2. Intereslekuak. Mapan ikonoak ikus ditzeko dugu. Jatetxe, iturri edo leku gogokoak beste erabiltzaile gomendatuak. Beraien gainean klikatu eta ibilbidea erantsi daitezke. 3. Bilatu eta eskuz erantsi. Leku konkretu bat bila dezakegu. Agertzen dinean, ibilbidea sartu dezakegu. Ezkerraldeko paneleko gehiikurrean ere klika dezakegu. Honek izena edo helbidea idatziz puntu berri bat sortuko digu, helmuga baino lehen txertatuz. Baina hau ez da dena, ibilbidea erraz alda dezakegu. Horretarako, ibilbideko marra urdina hartu, beste bide batetik arrastratu eta askatzea nahikoa izango da ibilbidean beste pasabide bat sortzeko. Eta jada badauden puntuak mugitu daitezke baita ere, mapan arrastaka eramanez. Ezkerraldeko menuan puntu hauek ordena aldazkaku, gainean klikatu eta zerrendan igo edo jaitsiz. Uneren batean ibilbidean kontrako norantzan egin nahiko bagenu, bideziko botoi bat dago, eta unean aldatuko du zentzua. Joan etorriko ibilbidea ere sor dezakegu. Eta lasai, zerbait nahi gabe, ezabatu edo huts egin baduzu, salbamendu botoia dugu gaian. Atzera edo segin erraminta barran dago. Behin ibilbidea sortuta, gordetzeko unea heldu da, erabalgarri izateko. Berria botoiaren azpian, ibilbidea gorde botoia topatuko dugu. Leiho berrian, ibilbidea berrizendatu dezakegu eta gure profilean gorderik geratuko da. Ibilbide oso ikus dezakegu mapan, distantzia, desnibela, pasaera puntuak eta ibilbide moten informazioarekin. Ibilbidea gorderi dugu, orain ibiltzea edo pedala egiteko unea heldu da. Horretarako, mugikorrean, Android edo iPhonean, Kumut appa deskargatuko dugu eta kontu berarekin saioa hasiko dugu, lehen urratsan sortu dugunarekin. Magia astera doa, ibilbidea zuzenan agertuko da gordetako ibilbideetan gure profilean. Behin irtera puntuan gaudelarik, ibilbidea ireki eta navigazioa hasi aukeratuko dugu. Mugikorra argibideak ematen joango zaigu ahots bitartez, kotxeko GPS-aren gixara. Baina argi, telefonoak datu mugikorra kontsumitzen ditu. Zure datuak ezagutzeko edo kobertura gabe geratzen bazara mendian, mapak offline erabili ahal izateko deskargatzea da honena. Kumutek planak eskaintzen ditu. Erregistratzean offline izateko eskualde bat oparitzen dizu. Herrialdekako edo munduko paketeak ere eros ditzazke du,
edo Komoot Premiumen erregistratu zaitezke. Konexio gabe erabiltzeko gorde botoiaren bidez deskargatzen baduzu, zure mugikorrak ez du megabat berea ere xautuko. Komootekin abentura ederrak bizitzeko jakin behar duzun guztia hauxe da. Erraminta ahaltsua eta erabilerraza. Gustatu bazaizu, ez ahaztu gustoko dut ematea eta arpidetu gure kanalera bideo tutoretza gehiagotarako. Hurrengo ibilaldian ikusiko dugu elkar.